está más cerca de lo que te piensas. Está más cerca de lo que piensas. Oh. Kaixo guztio, egortzion, hemen elkartu gara aire libreko pintura behiak eta gozatzearen edizio bat, sari banaketan. Aurten aukera izan dute margolariek urratxu zumarrako edoze intxoko marrazteko, eta bon, ikusi zer dugunez, hainbat txoko interesan dela ikusten diarri hauek ere. Eguraldiak ez du bat ere lagundu, baina bueno, hala ere ikusi da ez duela kalidadean inolako eragin ditizak, ze bueno, epaimaiak aipatu duenez, kalidadea oso altua izan da. Eta gara, bueno, eskerrak eman parte hartzaile guztiei, eta bueno, nola gaztu gabe ere, hemen atzean uste dugun daukagun epaimaiari ere, diala Aitor Etxeberria, Luis Laskurain eta Aitor Sarasera. Bueno, aipatu, hongo diala lausari, gaztetxo nintzen, gaztetxo irabazlearen zako bat, gero, kuadro guztien artean bi saririk onenak, irabazlearen 1000 euro eta bigarrenak 600, eta gero, herriko sariri, herriko, ba, kuadro politen ari edo, ba, inoron da berrotan horreko sariko ditzen dara. Eta, honik uste besterik gabeia, ekungo dugu la sariko nenekari. Tana zuen zago dita. Ai, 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 plan asko. Bueno, ahora ya como era ya este salía aquí, pero bueno, mi carne salía y se anda piedad Santa María, ¿de verdad? ¿En la OEN o...? Rico salir y con nena y se anda la Maite Ascasiva, ¿de verdad?